Baba Sorginak bere kristalbolari esker Idionaren gaztelua irensten duen sua labe handi unibertsaletik datorrela aurkitu ondoren, Son Goku eta Chichi 5 gaien mendirantz abiatzen dira, hain zuzen haintxe baitago labea ea sua nolabait itzaltzen duten. Baina Son Goku ezustetik ezustera dabil. Lehenbizi, labearen tamaina berakuste baino handiagoa zen. Eta gero, hara non bere aitona bera topatzen duen labezain unibertsalaren Anin apaiz neska handiaren laguntzaile. Hala, Son Gokuk berehala azaltzen die zerk daramatzan araino eta sutea itzaltzeko eskatzen die. Hori egingo bagenu zuen bizien mundua eta hilena sekulako kaosean sartuko liratekek. Zure eskeak guztiz ezinezkoa duk. Ez dago zer eginik beraz. Baina gure aita zer? Arren aitona. Albanu lagunduko nikek, baina apaiz neska hundiak esana egia duk. Hara, izan zentzuna, Son Goku. Etxi egin behar duk, ez duk izadi guztia eure erruz haustuta ikusi nahiko, ez duk? Moeru furaipan yama, isshin no keshikou. Erruki, ez dut hil nahi gure Chichi bere amalaztanaren ez da jantzi zaldarean ikusi gabe. Arren eskatzen dizut. Baba Sorginak borobil esan du. Gazteluko sua itzaltzeko bide bakarra da. Ezer egiten ez baduzue gure aita hilko da, mesedez. Egianin hau dilema. Enator zurekin bat. Sakrifizio batzuk beharrezko dira. Zer da gizon baten bizia gizadi osoa salbatzearen aldean? Horri bostaxola dio, berari ezer ez dagokiota. Irok mutil, ez horrela nintza apaiz handiari. Utzi jateari eta esan labea nola itzali, neuk egingo dut eta. Bizka bat nahi aldukea, proba oso gozo zegokta? Erantzuna nahi dut. Oh,